Kontatu ja, Jose Marin Bixiguak, zein dek sekretua zuen etxean olako arrakasta eukitzeko? Sekretuak, eguneko arraia, arraia kalitatezkoa, Freskua, no? Freskua eguneko izan berdik. Hori nahila bat esatetxean, zein dek arraia gehienan gustatzen zaikena? Denboa gutxina sekakena urkan kanpoan. Eguneko arraia. Igual dik, barbarinau Bixigua, baina eguneko izan dezala. Egunekoa. Vale, horiek garrantzitsua. Garrantzitsua hori dek. Gero, ikatza ona, Ikatza onare bai, no? ona, ondo prestauta, parrilla. Azkenian hor bi gauza ditu, no? Zua eta arraia. Zua, arraia eta puntua, gero, azkenen. Arraia ona, da ikatza ona, eta arraia asko inda, ez dik bate balio azkenen. Baina horregatik esan deko oso garrantzitsua ikatzana, no? Ikatza. Ikatza ez bakakona, puntu ona, zaiak ematia, ezta? Azkenen, ikatza ez baldin bakakona, itek Bixigua, arraia itek egosi barkatu. Egosi, erre berren itek egosi. Eta gukin berre jau erre. Erre puntu hori eman, kanpo aldetik, azalai da parrilla guztu hori eman. Eta barrendik, puntu bat gordina egon dezala, barrendik. Eta hori, gaina irikusi izan dira, no? Gero bukatzen lagatzeko hor bazter batian, kontatu zak hori. Ondo kontatu zak dana, Dantana ezin dira kontatu, Dana, mesedez. Dana ezin dira kontatu. Baina bai, ukitzei jat, gutxi gora bera ordun ordena, parrillan. 6 minutu. Zazpi Sortzi minutu. bueno, gero hori bai, 900 gramo, kilo eun. Eta aurreneko zua baldimaek, azkeneko zua baldimaek, asko aldatzik, ez azkenen. Zua beti indarra galtzen juteko, denborakin. Bikain. Eta, hori, iteiat ordun ordena uki, Bai. erre puntu hori eman kanpotik, eta gero kanpo nuntzi 2-3 minutu, ez? Piskat Bixigua bere honea etortzeko, ez? Eta hori zite bere beruak inoza, arroza itezakon bezala, hor reposituan bukatzia iten, ez da? Hori, reposituan itek, asentatu pixkat ez Bixigua da bukatu itia, ez? Eta ite gero kutsilloakin, pixkanaka iriki, hola, Bixigua puskatu gabe. Eta gaina inberdek labanakin iriki, no? Ez tik behar gatea. Labanakin nik iriki berdit. Eta ite jau, liburua bezala iriki, Zedi bestea. Eta ja, iriki jasekatenen, ez guztik entzeskillat, mantxo, kontuz, dana garbi utzi. Eta ja, behin, olioa berua donen, baratxu ja botatzea olioa, da bere kolori hartzonen, iteiat, olio horrekin, Bixigua iteiat bukatu itia horrekin. Osa, azken ikutua refritu ematezu. Azken puntua refrituakin. Horrekin bukatzen jau Bixigua itia. Eta gero ja, ospina bota pixkat, eta gero desekretua saltza pixkat loritzia. Gehiekik gabe, ez, baino... Pixkat tekstur hori aldatzeko, pilpinatzeko, mulsio txiki bat itia bezala.